Egunon. Garizumako 3. igandea dugu. Jauna gurekin dago Pasko argirantzako gure ibilbidean. Penitentzia aldia da Garizuma, baina ondoan behar ditu horrek justiziaren eta karitatearen aldeko borroka. Ondola gertatzen da Garizumako ibilbidea egiazko bihotz berritze, jaunari bihotz askez jarraitzeko bide. Esperantza horrek iraginik presta gaitezen eukaristiarako. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren baitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, pekatuak aldendu egiten gaitu jangoikoaren gandik, eta geure anai arreben gandik. Egin ditzagun pakeak, damuturik bekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, uraren eta espirituaren bidez, jaiotza berria eman diguzuna. Erroki jauna, Jesus jauna, geure barruan bihotz berria sortzeko Espiritu Santua bidali diguzuna. Kristo erroki, Jesus jauna, betiereko salbamena ekarri diguzuna. Erroki jauna, erroki dakigula jainko guztiz altxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko errokitsua, on guztien iturria. Baraua, otoitza eta erroki egintzak ipini dizkiguzu geure bekatuen zendabide. Begira bihotzonez geure auleria itortzen degun hoi, eta bizkor gaitzazu zeure errukia handiaz, bekatuaren zamapean aurkitzen garenok. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Éxodo. En aquellos días, Moisés pastoreaba el rebaño de su suegro Jetro, sacerdote de Madián. Llevó el rebaño transhumando por el desierto hasta llegar a Horeb,
La montaña de Dios. El ángel del Señor se le apareció en una llamarada entre las zarzas. Moisés se fijó. La zarza ardía sin consumirse. Moisés se dijo: voy a acercarme a mirar este espectáculo admirable, a ver por qué no se quema la zarza. Viendo el Señor que Moisés se acercaba a mirar, lo llamó desde la zarza. «Moisés, Moisés». Respondió él: «Aquí estoy». Dijo Dios: «No te acerques, quítate las sandalias de los pies, pues el sitio que pisas es terreno sagrado». Y añadió: «Yo soy el Dios de tus padres, el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de Jacob». Moisés se tapó la cara porque temía ver a Dios. El Señor le dijo: «He visto la opresión de mi pueblo en Egipto y he oído sus quejas contra los opresores. Conozco sus sufrimientos. He bajado a librarlo de los egipcios, a sacarlo de esta tierra, para llevarlo a una tierra fértil y espaciosa, tierra que emana leche y miel». Moisés replicó a Dios: «Mira, yo iré a los hijos de Israel y les diré: el Dios de vuestros padres me ha enviado a vosotros. Si ellos me preguntan cuál es su nombre, ¿qué les respondo?». Dijo Dios a Moisés: «Yo soy el que soy». Esto dirás a los hijos de Israel: «Yo soy, me envía a vosotros». Dios añadió: «Esto dirás a los hijos de Israel: el Señor Dios de vuestros padres, el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de Jacob, me envía a vosotros. Este es mi nombre para siempre. Así me llamaréis de generación en generación». Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Bai, maite dudala jauna, zure legea. Bai, maite dudala jauna, zure legea. Bedein kabezan ere anima jauna, nere barren osoak haren izen santua. Bedein kabezan ere animak jauna, ez bedia ahaztuaren mesedeaz. Dizkizu barkatzen, gaiz guztiak sendatzen, zure bizia hilobitik askatzen du, maitasunez eta errukiz koroatzen zaitu. San Pablo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, jakin behar dezue, gure arbasoak denak egon zirela odeipean eta denek igaro zutela itsasoa. Denek hartu zuten bataioa odeian eta itsasoan, Moisesekin bat egiteko. Denek jan zuten espirituzko janari bera, eta denek edan espirituzko edari bera. Izan ere, berekin zijoan espirituzko arkaitzetik edaten zuten, eta arkaitzura Kristonen irudi zen. Hala ere, haietako asko eta asko ez zitzaion atsegin izan jainkoari, eta hilda gelditu ziren basamortuan. Gauza hauek guretzak ikasbide izateko gertatu ziren,
gaiztakeriarik irrika ez dezagun, haiek irrikatu zuten bezala. Ez aitaztela marmarrean ari, haietako batzuk ari izan ziren bezala, eta aingeru zontzitzailearen esku hil ziren. Hau guztia, gure ikasbiderako gertatu zitzaien, eta gure eskarmenturako idatzi zen. Azken garai hauetan bizi garenok zentzarazteko. Beraz, zutik dagoela uste duena hil bedi kontuz, erorrez dadin. Jaunak esana. Eskerrak jauna. Jesucristo, sinesten duenak betiko bizia du. Jesucristo uritza, argi gure bihotza. Jauna zurekin, eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen librotik. En aquel momento se presentaron algunos a contar a Jesús lo de los Galileos, cuya sangre había mezclado Pilatos con la de los sacrificios que ofrecían. Jesús respondió: ¿pensáis que esos Galileos eran más pecadores que los demás Galileos porque han padecido todo esto? Os digo que no. Y si no os convertís, todos pereceréis lo mismo. O aquellos 18 sobre los que cayó la torre de Siloé y los mató. ¿Pensáis que eran más culpables que los demás habitantes de Jerusalén? Os digo que no. Y si no os convertís, todos pereceréis de la misma manera. Y les dijo esta parábola. Uno tenía una higuera plantada en su viña y fue a buscar fruto en ella y no la encontró. Dijo entonces al viñador: ya ves, 3 años llevo viniendo a buscar fruto a esta higuera y no lo encuentro. Córtala. ¿Para qué va a perjudicar el terreno? Pero el viñador respondió: Señor, déjala todavía este año. Mientras tanto yo cavaré alrededor y le echaré estiércol, a ver si da fruto en adelante, y si no, la puedes cortar. Jauna que sana, Es que Gaurko evangelioak ematen du bi zati desberdin ditula, baino oso konektatuta dago lehenengo zatia bigarrengo zatiarekin. Lehenengo zatian galdera batzuk luzatzen dizkiote Jesusi. Han Galilear batzuk sufritu egiten dute, eta Jerusalemen zeon Siloeko torrea erori eta 18 Jerusalemdar hil egin ditu. Eta garai hartan eta gaurko garaian ere pentsatzen dugu mundu honetako desgraziak etortzen zaizkigunean,
geuri edo gure ingurukoei zerbait gaizki egin dugulako pentsatzen dugu. Nere anaia, nere Andrea, nere gizona, nere alaba, hilda zerbait gaizki egin dudalako. Neri hau pasau zait, lana galdu dut, zerbait gaizki egin dudalako. Garai hartan pentsamentu hori zegoen, gaur egun ere pentsamentu hori aurkitzen dugu, errex. Baina Jesukristok bi alditan esaten digu hori, hola ez da. Desgraziek ez dira etortzen gu gauza txarrak egin ditugulako. Eta gauzonak ez dira etortzen gu gauzonak egin ditugulako. Askotan zerbait ona etortzen zaigu eta jangoikoaren bedenkapena jaso dut. Loteria tokatu zait. Ufa. Jesusek esaten digu, desgrazirik handiena da, ez bihotz berritzea. Hori da, desgrazirik handiena. Zergatik, gau txarrak etorriko dira gure bizitzan, bai, edo ez nahi, edo ez nahi. Baina geure indarra Jesus eztan beste leku batean jartzen baldin badugu, akabo. Edo askotan pentsatzen dugu ez da, Jesusek zigortuko nau infernuarekin, Jesusek zigortuko nau zeruan ezartzearekin. Hori ala pentsatzen baldin badugu, da jainkoa ez dugulako ezagutzen. Hangoikoak eman digu gauz handi bat, askatasuna, eta askatasun hori berak errespetatzen du. Guk geure bizitzan sinisten baldin badugu, adibidez, hemen danok zerbait jarri dezakegun, nik zerbait jarriko du. Adibidez, nik sinisten baldin badet nere euskarria dela kirola, nere bizitza bukaeran Jesusek esango du kirolak salbatuko zaitu. Nik ez daukat ezer zurekin. Ez didazu utzi lekutxo bat zure bizitzan, nerekin ez daukazu inolako harremanik. Orduan kirolanen menpe, jainkorren menpe, geratuko gera. Eta gaizki goaz. Horretxegatik esaten digu gure jangoikoak, bide bakarra da, bihotz berritzea. Beraren menpean bizitzea, beraren maitasunean bizitzea. Maitasunean bizi baldin bagera, jangoikoaren errukian bizi baldin bagera, gero geure bizitza bukaeran horrekin aurkituko gera. Eta hori izango da geure salbamena. Geure bizitzaren ardatza kirola baldin bada, horrekin aurkituko gera. Eta horren bila segituko dugu bizitza osoan, hil eta gero. 3 años esperando fruto. Quiere cortar la viña, la higuera. No da fruto. Y es verdad que es una higuera grande, con hojas, hermosa, da sombra, pero no da fruto. Por fuera se ve espléndida, que todos la compraríamos, pero la letra pequeña es que no da fruto. ¿Cuántas higueras andantes vemos por la calle con frondosidades bien espectaculares, bien brillantes, cada hoja
bien limpia y que no da fruto. A nosotros no se nos espera que seamos brillantes en el mundo, que seamos grandes en el mundo, que seamos espléndidos en el mundo. Se nos espera que demos fruto. Y para que demos fruto hay que a veces quitar esa tierra acumulada que ya no tiene ningún nutriente y poner la tierra del amor y de la paz que el Señor nos quiere regalar. Para que nosotros, con ese abono celestial que es Jesucristo mismo, podamos dar el fruto que nos corresponda a cada uno de nosotros. Qué triste es tener una higuera tan grande en mi vida, ser tan grande en mi vida que no dar nada. Que se espera a Jesucristo, espera mucho de nosotros y nosotros vamos a lo superficial, a lo que se ve y dejamos nuestro adentro sin nutrir, sin que dé fruto. Pues la Cuaresma está para eso, ¿no? La conversión del corazón es para que nosotros no seamos más grandes cada día, sino que demos más fruto para cada día. Porque el fruto no es nuestro, El fruto es necesidad del otro. El árbol no se come sus manzanas. El árbol da las manzanas para que otros la disfrutemos. El fruto no es para nosotros. El fruto lo tenemos que dar nosotros para los demás. Por eso hay una obligación moral de trabajar interiormente para que los demás gocen de lo que yo trabajo, para que yo goce de lo que los demás trabajan en la vida. Pues le pedimos al Señor que nos conceda este don para toda la vida. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, inferrentara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Basamortuan otoitzari emana bizi izan zen Jesus, geure jaunaren ereduari jarraituz. Egiegun otoitz guk ere aspergabe jangoikoari. Fededun guztiak Garizumako penitentzia eta ekinaldien bidez, beren errukietatik garbituak eta kristau bizitzan sendotuak izan daitezen, egigun otoitz. Por los que hacen las leyes y los que urgen su cumplimiento, para que tengan siempre en cuenta los derechos de la persona, atentos no a intereses de grupo, sino al bien común y principalmente de los más débiles. Roguemos al Señor. Jaunak tentatuak edo minduak direnei indarra,
bekatariei bihotz berritzeko gogoa eta triste eta atsekabetuan daudenei barne poza eman dizaizkien egigun otoitz. Por nosotros, que nos preparamos para celebrar la Pascua, para que nuestro culto sea la expresión de nuestra muerte y resurrección en Cristo cada día de nuestra vida, roguemos al Señor. Udana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Nideok, egin dezagun otoez guztiok batean, Eliza Zuaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jaun errukitsua, sakrifizionek iritsi dezaigula, zeure barkamena eskatzen ari garen hoi, geure zenidei barkatzen jakiteko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, Gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jaunei eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, emakume Samariarri edateko ura eskatu zioneko sortua zuen harengan sinismenaren doaina. Eta ainegarri handiz nahi baitzuen jauna emakume hark sinistea, jangoikoaren maitasunaren zua piztu zion bihotzean. Horregatik, guk ere eskerrak ematen dizkizugu, eta zeure aintza goresten dugu, aingeruekin batean kantatuz. Dezagun aingeruekin, zer
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias de nuevo, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez: Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza deta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure gurotzek abiztuena, munduaren salbatzaile zelana, salbatzaitzazu, Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Erabazu maitasun osora Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zuregana eraman dituzun Maria Montano, Jesus Jimenez eta Jesus Betelu zeure zerbitzariak. Heriotzan zeure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere, berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenea joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun Juan, Maria Jesus, Antxon, Ángel, Guillerma, Martín, Justa, Rocío, Urruzuno familian hildako zenide guztiek, Izmendi Goikotxea familian hildako zenide guztiek, Txomin eta bere familian hildako zenide guztiek, Juan Antonio, Jose Mari, Jesus, Vitoriano, Dora, Juan Manuel, Isabel eta Lourdes. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haieken batean gorritzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildor gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izaten izure izena, etormeni
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zurienaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Munduko pekatua kentzen dezun, hangoikoaren bidotza. Munduko pekatua kentzen dezun, hangoikoaren bidotza. Munduko pekatua kentzen dezun, hangoikoaren bidotza. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina zazuiz bat eta sendatuko naiz. Sole in
Egin dezagun otoitz. Betiko salbamenaren agiria jauna, lurronetan jadanik hartu dugun zerutarrogia. Egizu orain sakramentu ospatu duguna, egintzetan bete dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharra. Arantzazurako erromesaldia apirilak 12an izango da. Joateko aukera autobusez goizeko 8etan irteera Zumaiatik eta Arantzazutik ordu batean. La peregrinación de Arantzazu será el próximo 12 de abril para apuntarse en la sacristía antes del día 8 de abril. Salida a las 8 y desde Arantzazu a la 1. El precio será de 15 euros. Jauna zurekin. Gida ezazu jauna zeure fedeunon bihotza, eta eman errokitzu zeure zerbitzarioi grazia hau, zuganako eta lagun urkoan ganako maitasunean iraunez, zeure aginduak oso osorik betetzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta bedenka zeitzatela jangoiko algoztedunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte, eta igande eder bat izan dezazuela.